Bai, Marcosé egitu behar ezan. Marcosé egitu. Marcosé egin.
egun berezia da guretzat. Kristauen izateko puntu gaude eta. Katekesian zenbait urtez aritu gara gaur jasoko dugun sakramentuarako prestatzen. Jesusek proposatzen digun bizimoduari baiezkoa emateko gaude hemen. Eta aukera pertsonal hau zuen aurrean hartu nahi dugu. Hasieratik, jakinari eskerrak emani ikusta gaitezen sendotzaren sakramentua ospetseko. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuek gure elizizuna asterakoan, jaunaren presentzia saldagarria sumatzen dugula, barkamena eskatu ezagun gure pekatu guztietan. Egin dezagun otoitz. Hoi jengo, zure semea zenuetara igozten gaurko egunez apostoluak begira zeudela. Emaiguzu hark hitzeman bezala, ura lur horretan gurekin izan datia beti, eta guk zeruan arekin biziziko zoriona izan dezakula. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jankota errege bizitaita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Teofilo baita, nire lehiko minutuan hasiatik zerura jaso izan zen, egun arte Jesusek egin eta irakatsi zuen urte idatzi nuen. Zerura horretik, Espiritu Santuaren eraginez, aginduak eman zizkien berak aukeratutako apostolei. Jesus apostolei agertu zitzaien bere nekaldiaren ostean eta bizirik zegoeneko frogak sortzen. Berrogei egunez bere burua ikustera emanez eta jainkoaren eraginduaz hitz eginez. Haiekin bazkartzen ari zen batean, hau aginduzke. Ez alderik Jerusalemetik. Zaudetean nik aitaren partetik egin dizuedan aginduzariak bat bete alzai. Joanek urtez baitaiatu zuen.
abestuko dugu kanta jaunari. Lectura de la carta del apóstol San Pablo a los Efesios. Hermanos, que el Dios de nuestro Señor Jesucristo, el Padre de la gloria, os dé espíritu de sabiduría y de revelación para conocer. Ilumine los ojos de vuestro corazón, para que comprendáis cuál es la esperanza a la que os llama, cuál es la riqueza de gloria que da en herencia a los santos, y cuál es la extraordinaria grandeza de su poder para nosotros, los que creemos, según la eficacia de su fuerza poderosa, que desplegó en Cristo, resucitándolo de entre los muertos y sentándolo a su derecha en el cielo, por encima de todo principado, por potestad, fuerza y dominación, y por encima de todo nombre conocido no solo en este mundo, sino en el futuro. Y todo lo puso bajo sus pies, y lo dio en la iglesia como cabeza, sobre todo. Ella en su cuerpo, plenitud del que lo acaba todo en todos. Palabra de Dios. Batzuk ordea zalantza zeuden. Jesus hurbildurik honela izan zaien. Agintide osoa eman dit jainkoak zerulurretan. Zoazte bada eta egin herri guztiak nire ikasle, aitaren eta semearen eta Espiritu Santoen izenean bataiatuz. Eta nik agindu dizuedan guztia betetzen irakatsiz. Eta nik zeuekin izango dauzue egunero munduaren azken arte. Hautak esana, Bikario maitea, Javier, gaurko zutiz aztertzen ditugu, zetezaren sakramendua josoko dute gazte.
biltzeko. Elene Agirrezabala. Egoi Eskamendi. Menago. Handia Galatza. Laila Carmendia. Odei Goikoetxea. Eta Nora Zabal. Benetan, egun seinalatu bat duzue, sendotza hartu behar duzuen eguna. Jesus jaunaren igokundea. Eta bozgarria da, Daviden esan dituen hitzak entzutea. Lehen jaunarzea egin ezkeroztik nola bildu zareten katekesian eta prestatzeko bidea nola egin duzuen. Benetan, bozgarria eta zorionak egin duzuen lan horrengatik. Ezaizue damutuko eta benetan gaur espirituaren doaia hartuz, espirituaren indarra hartuz, zuen sinismen horretan, zuen fede horretan sendotuak izango zarete. Jesus zerutakoa eta ikasleak bere horikoak zeudela gurtu egitzuten Belioskantiko evangelioak batzuk zalantzan zeudela. Eta nolabait ere ikaslearen sinismena ere nahi zalantzak izan, erabat sendotuak gertatu zen Jesusek hitzeman zuen hitz horrekin. Zuekin izango nauzue beti munduaren azkenean. Jesusek bere bizia gurutzean eman ondotik, Jesus hilenantetik piztu ondotik, hainbeste modutan eta hainbeste alditan agertu zen pizturik, bizirik ikasle haien artean. Eta horrek zerutakoa, baina ez gutaz ahazteko. Zerutakoa, baina ez gure zerrikusirik ez banu bezala. Zerutakoa, aita ekin bat eginik, baina guri espiritua emanez. Guri bere presentzia doairezela emanez. Gure artean geldituz espiritu horren bidez. Ez doa zerura ez gu ahaztu eta menu ezurtz, gurekin zerikusirik ez banu bezala uzteko, baizik eta zerutik Espiritu Santuaren doaia guri emateko, espiritu horretan sendotuak izan gaitezen, espiritu horrek erakutsi diezaigu eta espiritu horrek gure bizia sendoagoa egin dezan. Gaur da espirituaren doaia hartu behar duzuen. Hala esan dugu gero krismazioa egiterakoan. Zuen izenagan esan eta esanen dugu hartza zuen Espiritu Santua jainkoaren doaia. Sendotza da lehendabizi doai bat. Sendotza da lehenik jainkoak ematen digun doai bat. Eta doai hori jaso egin behar dugu, doai hori gure baitan hartu behar dugu. Eta doai hartu geolotik heldu da gero egin dizuna. Jesusen berak esan da zoazten eta egin ikasleak aitaren semearen eta Espiritu Santuaren izenean bataiatuz. Hau da, gaur jaso behar duzuen doaiak indarra eman behar dizuen. Indarra zertarako kristau leial eta zintzo bezala bizitzeko. Hasierako ohar horretan esan duzuen bezala. Kristau, Jesusen laguna, berarekin bat eginik, bere evangelioa besarkatuz, Jesus berbera besarkatuz eta bere adiskidetasuna zeinduz, kristauki
bizitzeko hartuko duzue doaia. Eta doaiarekin esaten ari garen bezala da, eginkizuna, konpromisoa. Eta gaur doaia harturik, orain, etorkizunera begira jarri behar duzuen, eta zuen bizitzan zehar hartu behar duzuen doaiari ongi erantzuten saiatu. Eta hau egiteko, hau lortzeko, jainkoak eman dizkigu bide batzuk. Eta nik bi behintzat azpimarratu nahi dituzte. Eta lehenengoa familia da. Familia batean sortuak izan zarete. Maitasunez sortuak. Familian izan zarete maitatuak. Familian ikasi duzue zer den barkatzea, zer den elkarbanatzea, zer den adineko jendeak errespetatzea. Familian ikasten duzue. Ikasi eta praktikatu gero mundura joateko eta gero munduan gizon emakumeen xuxenak izateko. Zaindu ezazue familiko giroa. Zaindu etxeko giroa. Goxatu behar bada etxeko giroa. Saia zaitezte laguntzen. Saia zaitezte gurasoak ere hartzen dituen erabakiak onartzen. Saia zaitezte hitz egiten. Etxean hitz egin. Esan gurasoei gertatzen zaizuena, zuen kezkak, zuen goraberak, zuen premiak agertu. Inon ez zaituzte maitatuko hainbertze etxean baino. Eta inon ez zaituzte lagunduko gurasoak hain. Horregatik da, familia da, jainkoak eman digun doain ederrenetako bat. Eta orain sendoza hartzekin, espirituaren doaia hartzekin, eutxi familiko giroari, eutxi familiakin duzuen lotura horri. Familia eta parrokia, familia eta kristau elkartea. Gaur egun beharrezkoa du kristau elkartearen babesa. Beharrezkoa du kristau elkartearen laguntza. Nun aurkitu behar duzuen sinismena indartzeko indar hori behar du, denok behar du indar hori. Kristau elkartea. Hemen biltzen gara, astean behin. Hemen egiten dugu eukaristia. Hemen jainkoa loratzen dugu, bere hitza entzuten dugu. Elkartearekin besteekin bat eginik gazteak eta helduak, aurrak eta denak bat eginik zuen abezekin. Kristau elkartea zainen. Ez hautsi, kristau elkartearekin orain arte izan duzuen lotura eta duzuen lotura. Katekesiari esker zuen abezekin halako harreman estua ere izan duzuen. Gure bizitzak askotan alderdi iluna eta alderdi txarrak ere baditu. Eta behar da askotan topatzen zaitu sufritzea, edo nola ezinan gure burua ikustea, edo mila gauzbertatu daitezke. Jo zuen kristau elkartearen gana, jo zuen apezen gana. Edozein gauz behar duzuela, edozein gauz gertatzen zaizuela, edozein zalantza sortzen zaizuela, hitz egin zuen apezekin. Itzegin esan dugu bezala etxekoekin. Ez hautsi lotura horiek. Espiritu Santuaren doai hartu behar duzue, baina Espiritu Santuak eraberean halako bide batzuk jartzen dizkigu. Gure eguneroko bizitzan aurrera egin dezagun. Bide horiek ez ahaztu, bide horiek ez utzi atzera, bide horiek aprobetxatu aurrera egiteko. Eta bukatzeko presta ditzagongo gobilotzak, hartu behar dugu doai handia da, espirituaren doaia. Berak indartuko zaituzte, berak sendotuko zaituzte. Eta egin dizuna konpromiso bat ere hartzen dugu. Ez guk bakoitzak bakarrik baizik hemen, elkartearen aurrean, Elizaren aurrean. Bide horretan aurrera egiteko behar duzuen indarra
jeitsi begira orain zuen gana. Eta orain ditugu dugu bataiako hitzen berrezapena. Zutik mesedez, ziko bai beziko, gero bai izan. Goazen batana, Davidek esan dut bezala, gure bataiako hitzak berritzera eta batez ere orain kalteari uko egitea. Kristau izateak bere goia ez izatea esan nahi du, barkatzen jakitea, mendekoan izortzea, leiala izatea, hitz batean pekatuaren aurka borroka egitea. Presa zaudete horrela egiteko? Bai, prez. Kristau izateak guztiak zeride bezala maitatzea esan nahi du, mundu gizakoak baten arte elkarrekin lan egitea, gure gauzak besteekin banatzea, elkarrekin eta bakarka autoitzegitea, jaunaren egunaren igandea ospatzera, prest alfabete horrela egiteko. Bai, Eta sinisten alduzue jainko aita alguztituna zerurukren egilea. bai, sinisten dut. Sinisten alduzue haren zebe bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginia gandik jaioa, oinazetan hilako abilatua, hilen artetik Kristua, eta aitaren eskuinaldean errekin dagoena, sinisten duzue? Bai, sinisten. Hau da gure fedea, guk goraki aitortzen duguna. Fede aitortaren ondoren, Ikaro jaunak, eta berarekin daude arrantzak, apostolek erabiltzen zuten kingdomea jakinez eskua ezarriko dizkiete Espiritu Santuan eskatuz, Elizaren harri bezala sagarra izan. Bat egin dezagun, agibatu izarekin, eta egin dezagun kontoiz isilean jauna. Odoren bidez, eskatzen dugu da, jeitsi berriazko ingana Espiritu Santu. Jainko ahal guztituna, Jesu Kristo gure jaunaren aita. Urez eta Espiritu Santuaz biziderritu dituzu zure zerbitzari hauek, eta bekatuak bakatu bizkiezu. Entzun jaun nago deotoitzan, eta bidar ezazun hau egianera, Espiritu Santu laguntzatea. Emaiezu, jakinduri eta adimen espiritua, konsegu eta sendotasun espiritua, ezaguera eta otoik espiritua, eta bete itzazu jaunaren beldur espirituaz. Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez. Amen. Osparo zenen Ikarren zuera iritsi gara. Ikarren jaunak eskua ezarriko die, eta Kristoren gurutze osoaren seinalez markatuko ditu. Jaunarena direla adirazteko, ondoren Krisma Santuaz kantuko ditu. Guraso edo alkamatxiak,
Egin dezagun orain otoiz gazte hauen alde eta gu guztion alde. Gaur egun handia da guretzat. Hauxe eskatzen dizugu jauna. Gaurko elusia ez dezagula inoiz galdu eta zutik lehiarak izaten jarraitu dezagula. Eska dezaiogun jaunari. Gure guraso, familia eta lagun guztien alde. Haien kristau testigantzak lagundu baitzara Jesus behin abatzeko eta maitatzen. Edo bereak, horiek Jesusen gana hurbiltzen. Eska dezaiogun jaunari. Jesus, gaztearen alde zergatik aldatzen zuen eta zer zalutu zaitzen. Gaztelea eratu zure bizitzaren etorkizuna. Eska dezaiogun jaunari. Bakearen alde, etxean, herrian, jaberen eta munduan, gorroto, tirania, haser eta gerra guztia bukatu daitezen eta anai arreba bezala bizi daitezen. Eska dezaiogun jaunari. Sendotza hartzera goazenen alde, egitera goazenok benetan ohitururik eta ispiriturik emango digun doanez, baliatu izan gaitezen jainkoaren maitasuneko lekuko gaurko munduaren erdian. Eska dezaiogun jaunari. Horrela eskatzen dizugu Jesukristoren bitartez. Jauna, gaur, kandela hau eskaintzen dizugu. Haien egoiak eta beroak, gogoratzen digute, gure zebeak ere herrien, eta indarra eman behar, bizigula eguneroko bizitzen. Lagun batzu zure bidean, beti herri bizitzen, eta zure maitasuna besteei zabaltzen. Ama mekina maitea, lore hauek zure herrietan eskaintzen ditugu, gure maitasunaren eta emozionaren zeinak. Zure bihotza, zamurrak lagun gaitza, jainkoaren gana urbiltzen, eta egandu gozo, eta lehiartasunez
aingeruak erriturik igora gaur zeru goienetara. Jainkoak bere eta gizakien bitarteko ezarri du, eta munduaren epaile eta jaunen jaun egin. Zeruradoa ez gure gizarte aparetik urruntzeko, baizik eta guri itxaropen bizia emateko. Gu ere, beraren gorputzeko atal gareno, joango garela egun batean, bera gure burua sartu den erregetura. Horregatik bazko pozez, ganitza daude gizoneko guztiak mundu zagoetan. Zeruko indar eta engero guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorezpena kantatzen. Egitzazu gara santu okiako hauek zure espiritua izuriz. Jesucristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoa ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman ziren emanez. Hartza zuen, eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza da, zuentzat eman. Afan ondoan, berdin janizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman ziren erranez. Hartzazu eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren marizarata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu ere hau nire oroikoa. Biziaren okia eta salbaminaren gabizta eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez aldanean, zure zerbitzari onartu gaituzurako. Eta atalkin eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzan. Izango gogoak jauna, mundu guztia zabaldurik dagoen zure giza. Eramazu eitasun osora, Leon gure ikasartuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta egizkizon guztiekin batean. Oro bat, izango gogoak jauna, gaur sendontza hartu duten Helene, Handia, Odei, Egoi, Laila eta Nora gure senidea
Era berean izango jauna pizteko itxaropenean bat diren gure senideak, eta indako guztiek ere, izazu zeure arpegeren artetan, rukizak izkigu arren, guztio betiko bizkiri dezagun, jainkorela Maria Bitriñatu atxorekin, haren senar Jose santuarekin, apostolo santuekin eta gizaldi guztietan zedizki izan diren santuekin, haiekin batean gorestezu, Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, honen bitartez, zure aita, jakoiko aluztigunore, Espiritu Santuarekin batera, bosketa aiza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Zure errutigatik esker dekatutik garbi bizigaitezen da eskualdietan sendo. Betiko zorionaren esperantzan, Jesucristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesucristo gure jauna, bekatua eta heriotza garaitu dituzuna, piztu zinenean, apostoluen artean agertu eta bakiakurra egitzen diren. Begiratzen egizaren sinistunari ez dute bekatuei, zure gokoaren bezala, eman zure egizari bakera eman batasuna, errege bizigaitzera gizantitak gizatietan. Jaunaren bakea beti zuekin, eman zure bakea elkarri.
zorionekoa honen maaiara deitua. Elizkizun hau akautu antzinean eskerrak eman nahi dizkigu gaur eman dugu pauso honetan lagundu dituen guztiei. Kristautasuna horreko bakarreko gauza. Kristautasuna bizitzeko modu bat da, bide bat, bataiarekin hasten da. Kristok bizitza sortu zuenean familia handiak sortu zuen eta gaur bizituko naturaltasunak energia egitzaiko hori. Gaurko egitzaretan lehenenoko imanero eta gure bizitzako pauso guztietan Kristau bizitza elkartasunean agineko baita dut. Berriz ere eskerrik asko. Egin dezagun ondorenez. Zure aldareko maitik hartu dugun sakramentua jauna, piztu bezala gure bihotzean zeruko aberrira joateko gogoa.
eta eman direzagula salbatzailea gure aurrelari helduren lekura iristeko, haren urratsei jarraituz guk ere ahaleginak egitea, errege bizigarta, gizaldi eta gizaldietan. Orain gurasoek prestatua, badugu noiz bat, etxe parrokialan, ospatzeko eta elkar laguntzeko. Hau da zuekin, berenka zaitzatela jainko alguztiduna, aita, semea eta Espiritu Santua. Zorionak sendotza hartu duzuen gazteei, zorionak familiari, Kristau elkarte osoari, eta Davidek oraintxe esan dugun bezala ospatzekoa da, eskertzekoa da, ongi izan eta beste arte. Zoazte jaunaren bakean.